Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Eroaren ahotik itzurrik ez. Xarif eta Peru, San Mames futbol zelairantz doaz Atletiken partidua ikustera. Asteon, futbol zelaietan atzera ere mehatxu eta irain sexistak izan direla jakin dute, eta horri buruz hitz egin dute. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Xarif, ikusi dituzu YouTubeen Olimpia Sport taldeko ultrak? Ez nik, zeba. Ez? Non bizi zara baneska, bolo-bolo zabaldu dira irudiak. Ze irudi? Antza, taldeak etxean jokatzen duen bakoitzean, Ricardo jokalari mitiko animatu egin nahi dute ultrek. Bai, oraintxe konturatu naiz nor diozun. Bikotekide oiari emandako tratu txarrengatik auzipetu zutena, ez? Bai, berbera. Eta animatu egiten dutela diozu? Nola izan liteke hori? Bai, kantuk eta txaloka gainera. Ale ritxi, esen zure errua izan, edo horrelako zerbait dio letrak. Benetan, indarkeria matxistari gorazarre egiten gainera, salatu beharrean. Horrelakorik, sinetzi ere ezin liteke egin. Amaikatxo ikusteko jaioa gara, esango luke gure amamak. Ikusi YouTubeen. Buf, hori ikusi, pentsatu ere ez, hori lotsagarria eta iguingarria da. Bai, okagarria da. Oraintzu, ez dakit non izan den, baina beste futbol partida batean zale batzuek emakumezko epaile bati, emakumeak sukaldera, oiukatu ziotela irakurri nuen, eta sinestezina iruditu zitzaidan. Baina diozun hori lotsagarria baino lotsagarriagoa da. Gizartean dagoen matxismoaren agertokia da, sarri askotan kirola. Bai, mehatxuak eta irainak ez dira falta izaten. Sexistak, homofoboak, arrazistak, denetarikoak izaten dira. Arrazoia duzu. Erraza da irain ustel eta merke batzuk okadaka inoren lepora botatzea. Bai, egia da. Banan ez gineteke ausartuko. Baina taldearen babesean... Eta gaur egun, zerrezanik ez dago, sare sozialak erabiltzen direla edozein astakeria esateko. Zenbat gezur zabaltzen ote da. Eta sarritan sinetxi egiten dira. Eta horrek muturreko jarrera eta ideiak pustu egiten ditu. Eta haizea ematen die. Muturreko jarrera hoiek ezin dira onartu. Orain arte lortutako eskubideak ezin dira kolokan jarri. Ez gara badeno berdinak. Hori diote, baina arrazakeria, matxismoa, homofobia eta horrelakoak ez dira gizarte aurreratu baten ezaugarri. Ez, bakoitzak bere pentsaera eta izaera dauka, eta askatasuna beharko genuke nork bere iritzia asaltzeko edo norbera den modukoa izateko. Hori da, errespetua eta begirunea oinarrizkoak dira. Teknologian aurreratu dugu, baina gizartearen garapenean ere badaukagu zer hobeturik asko. Etorkizuna geure esku dago, eta hobe da orain aldatzen hasi, geroko utzi gabe. Guazen barrurantz, Xarif. Ez aldugu gure zelaian horrelakorik entzungo. Xarifek zera esan du. Horrelakorik, sinetzi ere ezin liteke egin. Horrelakorik esapidea, esaldi adierazkorretan darabilgu harridura adierazteko. Horren parekoa da halakorik. Horratio, egundo, gero, eta beste partikula batzuekin indartuta ere sarri erabiltzen da. Esate baterako, horrelakorik horratio, zaurituta ikusita ere ez zioten lagundu. Zikin eta hankasgora ikusi dugu dena, egundo horrelakorik. Bestalde, hau ere adierazi du Xarifek. Hori lotsagarria eta iguingarria da. Esaldi horretan zerbaitek lotsa eta iguina eragiten diola adierazten du Xarifek. Sarritan, garri atzizkiak zerbaitek eragiten duen adierazten du. Atzizki emankorra dugu. Tamalgarri, kaltegarri
Parregarri, negargarri, nazkagarri, pozgarri, nekagarri. Hona hemen beste adibide batzuk. Pozgarria izan da gure lana zuen aurrean aurkeztu izana. Irakurtzea beti da mesedegarria. Peruk aurrerago esapide hau erabili du. Eta sarritan sinetxi egiten dira, eta horrek muturreko jarrera eta ideiak pustu egiten ditu, eta haizea ematen die. Haizea eman esapideak, zerbaiti aurrera bidea, lekua, auspoa ematea edo antzeko esanahia dauka. Hona hemen beste pare bat adibide. Gure egitasmoak auspoa eman nahi dio euskarari. Haren hitzek itxaropenari bidea ematen diote. Bukaeran, Peruk futbol zelaira sartu gura du, eta honelaxe dio. Guazen barrurantz, Xarif. Goazen adizki trinkoak joan gaitezen adierazten du. Norberarekin daudenei agintzeko erabiltzen da. Goazen hainbat arinen oraingo itxaroten egongo dira eta. Goazen guztio batera. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.